Gabon, COVID-19ak eragindako osasun krisialdia dela eta uneoro musikoa jantzita izan behar dela gogorarazi nahi dizugu. Kulturazioen ekitaldien berri izateko jo kulturaz.eus atarira. Gozatu emanaldiaz eta zaindu elkar. Kaixo, Ander. Oye, mira, soy Íñigo de ETS. No nos conocemos directamente, pero bueno, hemos coincidido varias veces estos últimos años y así. Bueno, la historia está que estamos componiendo un tema que se titulará Lo de Lantán, que habla un poco pues, de la intimidad, de la privacidad, ¿no? Y bueno, pues me gustaría que colaboraras en la canción. Te mando el tema y bueno, me dices algo, ¿vale? Venga, un abrazo. Alpa, Íñigo, pues, tío, un gusto conocernos, ya era ver además. Lo escucho luego en casa y si me fluye, cuenta conmigo, ¿vale? Nada, es que te casco por la propuesta y estamos en el contacto. Fuerte abrazo. Hau da, ETS-ren berria, aukera berria, estrenako zerbigatua. Coronavirus hitza, behin eta berriz errepikatzen ari gara azken egunotan. Coronavirus. Eta beste kontuak, adi entzuliok, ETS taldeak Euskal Herria sarrera guztiak saldu eta gero, bertan behera utzi behar izan ditu, kontzertu guztiak pandemia dela eta. Hori da egon lehen aldiz 16 urtetan talde Arabar Errioxarrak soldautak egin ditu areto guztietan, baina jada abisatu dute sarrera guztiak itzuliko dituztela. Este coronavirus ha supuesto la cancelación o aplazamiento de grandes eventos. Hola Íñigo, estamos preocupados tu padre y yo con esta situación. Cuéntanos algo cuando puedas. Nos acordamos mucho de ti, cariño. Kaixo, bueno, pues está siendo difícil. Íñigo, bueno, un abrazo para ti y bueno, y a ver qué pasa. Ahora te voy a pasar con la abuela. Un beso muy fuerte. A ver, Íñigo, ¿qué tal estás? ¿Estás bien? La abuela poco a poco va. La hermana, un beso, un beso. Ander, ¿qué tal? Oye, una cosita, se me está ocurriendo que el tema de Lo de Lantán, joder, es que si lo sacamos ahora en el confinamiento creo que puede tener muchísimo más impacto y se va a entender muchísimo más la letra y todo, tío. Es que, o sea, ahora es momento de parar, de reflexionar, de cuidarnos y no sé, tío, es que como hablamos de eso en la canción, además es la habitación, bueno, yo te propongo que la regrabemos y que aunque sea con medios caseros hagamos videoclip. Me dices algo, ¿vale? Alpa, Íñigo, ¿qué tal va eso? ¿Cómo va eso, Marín? Hostia, pues me parece muy buena idea, tío. Es muy buen momento para hacer algo así, así que cuenta conmigo. Vamos a muerte. Un besico. Izateko leku lasaia, bakardadeari besarkatuta, itzalaren lagun honena, ilunpean berreskuratuko dut gero agerako dudan argia. Logera hontan, dago nire pandemia, logera hontan, entzuten ditut auparak, logera hontan.
batzutan auskorra, lasaitasunari bezarkatuta, hemen da orain egoteko aukera. Biziean berreskuratuko dut gero aterako dudan ahotsa. Logela hontan, dago nire aterpea. Logela hontan, entzuten ditut aupadak. Logela hontan, malkotik irri batera. Logela hontan. Arkitu genituen gure ametsak, arkitu genituen itzalpeak, arkitu genituen gure izanak, arkitu genituen aspaldiak, arkitu genituen lehen jolasak, geure izpiak eusetian, arkitu genituen lehen kantuak, sekretu eta irriak, aurkitu zaituen nire emozioak, nire onurak nire ondoan, aurkitu genituen mundu berria, batera, ez garela, tanta hotz eta zapatuak, ez zaudela, bakarrik gure begiraren artean, zaitu gaur, nire bihotzetik ahaztu nahi, eta ez garela, ez garela. Genituen ez zauriak, zaien ispiuak, genituen azmusuak, gure bihotzen barrenean, gozatu genituen denbora basak, gogoratu genituen ametsetan, gure genituen gure begiak, itxita, ez garela, tanta hotz eta zapatuak, ez zaudela, bakarrik gure begiraren artean, zaitu gaur, nire bihotzetik ahaztu nahi, eta ez garela, ez garela. Mila horretik kantua egin duen kantua nire, aldutakoak nahiari idatzen duen kantua da. Normal omen da urteak izatea, galera hori buruz hitz egiten hasteko,
niri gertatu zitzen bezala, baina, behin ateak zabalduta zein onuragarria denez, zorien osteko sentimendu horiek nolabait elkarbanatzea, isiltasun hori apurtzea. Hurrengo kantua ere isiltasuna du ardatz, gure herrian Diegoaren Gerra Zibilean gertatutako benetazko historioa da, zenbat ama alaba eta galdu zituzten Euskal Herriko enbatetxeetan, baina, kantatzen dugu bitartean ez dira guztiz desagertu. Isiltasun dira. Ekaitzaren izieran somatzen zen jadaria, aldaketaren mamuan bazen dorrela. Egoaldetik helduta sartu ziren lurraldera, etxeetan bilatuz alkatea zena. Beraren ganako zuten saiatuz hitzak apurtzen lege bat akataren izenean. Eseri eta erantzun gure galdera. Isiltasunaren indarra inguruko ahotsen artean. Isiltasunaren indarra azken taupadak entzutean. Zure begirada estari ezin den lotxa ikusten da. Elaritxu honetan, erakuntxidean, zeko gorrazaren besteen aurrean. Eskerrak labura eta ingurua, irakatsi dira zuen beturitza. Zetik aurrera lasetasunean, ekaitiko bizitza.
zuen horren berriz jotzeko. Hasi baino lehen, eskerrak eman dizkizuet, eta salobero bat eskatu nahi dizuet, baina zuentzat ez, nolabait kultura sustatzeagatik, sarrera bat erosteagatik eta taldea babesteagatik. Beti salobero bat. Eskerrak azken urtean ikusi dugu nola aberastasuntzat genituen gauza asko direnek garrantzitsuak, ez? Eta azkenean benetazko altxorrak gertu ditugu pertsonak direla, ez? Eta, bueno, gure bikoteari, lagunari, maite diogula horrenik esan ez baldin badiogu, laster edu beharko gabe eskatzeko guri ematen diguten guztia. Esan egizkizu denbora gutxia azkeneko urtetan niretzat gorde ditudan ilutasunean izan zinen nire egun sentia aireratzeko behar nuen eze bolada euruda garaian eskertzeko eman didazun guztia irribarre eskatzen ditugu gaudenean zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia maite zaitu dalako nire ondoa Gusiegi sentitzen ezanen agertzen Goratzeko non dagoen izan nien umea Orain arte bidea batera egin dugun bezala Eskutik enduta sortuko du unibertso bat Heldu da garaian eskertzeko eman didazun guztia Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean Zurekin batera asmatu nahiko nuke bizia maite zaitu dalako nire ondoa Ekaitzaren azpian aterberik onena lortu nuen zure esota Hor zaudezu nire Edalotzian baino dago beteta nire esku ez dago esosketa Zure garraniko ibila dionetan begiratzen du biziki etorkizuna
osorik, ez dut jartzen aurrera, agonturik beldurrezka munduan, segitu naiz bizitza osoa. Horreko horrela, nire kolazta da nire esku araua hartzen, azken bizitzea erabakia da atzo gaur eta bila. Geratu dira oztopo guztiak, gailuraren dano hiertan, atera indiak, atera gogoak, izan gaitezen uga-uga. Arteko putzua, ikaratu noan baina esango nila, konturatu zure zenibete nuela, zerraitik ez joten baino aldatzera. Behin da berriz osatuta ezinik, lotxatuta osorik, ez dut jartzen aurrera, agoturik beldurrezka munduan, segitu naiz bizitza osoa. Horreko horretan nire kolazta da nire esku araua, azken bizitzea erabakia da atzo gaur eta bila. Geratu dira oztopo guztiak, gailuraren dano hiertan, atera indiak, atera gogoak, izan gaitezen uga-uga. Eta ez dago irabazterik eta arriskatua eta ez dago batzatzerik eta lurrera jozik gabe eta ez dago irabazterik eta arriskatua eta ez dago batzatzerik lurrera jozik gabe. Horreko horrela, nire kolazta da nire esku araua, azken bizitzea erabakia da atzo gaur eta bila. Geratu dira oztopo guztiak, gailuraren dano hiertan, atera indiak, atera gogoak, izan gaitezen uga-uga. Animalia sozialak gara. Elkarrekin egon beharra dugu eta elkarrekin ospatu, negarrekin kantatu eta oiukatu nahi dugu. Horregatik azalean sentitzen dugu gaur bezala elkartzen garenean sortzen den energia. Aspaldi sentitzen ez genuen energia. Guztiok batera egotearen energia. Guztion artean eraikitzen dugun sentimentu hau baino ederragorik ez dago ezer. Gero eta gehiago, gero eta indartsuago, hemen kontzentratzen ari den energia positiboak ez du mugarik. Egin dezagun eztanda. Peio, aspaldiko, ze modu duzu da. Ongi, idazten zut esateko abesti berri bat daukagun esku artean, urte amaieran kaleratu nahi dugu, eta, azarrakitiko pixkatxo bat nola zauden denboraz abestia elbizteko. Esango diazu, bale? Esarkadi bat. ¿Qué pasa, amiguito? ¿Zer moduz? Ongi, hemen ongi, topera, betiko dez. Baina, egia esan pozik gustora eta momentu honean. Orduan, kontaidazu pixka, abestiari dagoen zer rollo, ze sobreintentzio, zer transmititu nahi dugu oraingoan, ez? De lujo, tío. Venga, biharrik uzun momentu zabatuta daukadana, abestia egingo dugu estanda, izendatu nahi dut, eta, bagoten taldearen kontzertu guztiak erretita gero, sortu zaidan txunean edo inspiratu naiz, eta, pixkat azaldu nahi dut nola sentitu garen, jendeari kontatu nahi dio hori hemen gaudela, itzulera gero zetor bilago ikusten dugula, eta ez dakit nola baita estanda bat etorriko dela. Esango diazu, bale? Txapo, txapo. Entzunta bestia, tio, dauka kriston potentziala, kriston mezu argi, gora berak, melodiak,
betiko lez oso interesgarria, eta nik uste, urrengo aste hauetan gaina pixka sartuko diot, saiatuko gara hobetzen, diskutituko dugu, deituko ditut, hitz egiteko luze pixka bat abestiari buruz, eta baina, asteko hasiera oso interesgarria da, eta seguro helmua ere gara izango dela. Jada eskuartean ETS taldearen lanik berriena, egingo dugu estandara izenburua, single berriak, garai zail baten osteko itzuleraz, gainditzeko espirituaz eta gauzei buelta emateko dugun gaitasunaz hitz egingo dugu. Abesti itxaropentsua da zalantzarik gabe, jarraian entzungo duzuena ETS-ren azkeneko lana lanik berriena. Maite genuena egiten, bihuztu ginen gaurako itzuetan. Argiak itzan izan gabe, sua mantentzen ari gara, eta gazten gure azken gaua itzen zara. Egingo dugu ez da. Egingo dugu ez da.
Bueno, gogoekin etorri zarete. Zer esan, estandakiteko ere presto etorri gara. Sentitu eta bizi izan azkenean hemen gaudera, ez zuzeneko musikaz gozatzen, eta aprobetxatu zagun ere jode bat kontzertu hau gure sentimenduei ate irekitzeko, aireratzeko, pixkankaren bezala izateko, eta alba dema dugu ere pixkatxo bat etorkizunean amesteko.
Liburu eta agertzen ez dena galdu ezin diren tren bakarra erlojurik gabeko iraioetan nora nire berria burua aukera berria irazira indute nire liburua historioak betiko pertsona erraztasuna nire erosoak eramaten bazaituzte inora ireki ateak helburu berria nora nire berria burua
historia Dugutekin entzuten den aspaldiko bezbaten melodia Desio bat esperantza bat biaka berizo eta zuk euritan korrika Eta inarriaren argitara entzuten da Beste itxasoa, beste kantuen ira, beste aukeratu Eta zuko urtzegia, aizea aurkegia Eskuak izaren gira, zurean azarekoan Bidea hasi da Gure txurak duago ezala euskiak hartzen Dituen batzituak berriro bat izateko gauze bat Esaten duen gazu berriro gitarra bat Eure bila dago Esateko alta oso Beste itxasoa Beste kantuen gira Beste aukeratu Eta zuko urtzegia Aizea aukergia Eskuak izaren gira Zurean azarekoan Bidea hasi da gira Beste itxasoa Beste kantuen gira Beste aukeratu Zuko urtzegia Aizea aukergia Eskuak izaren gira Zurean azarekoan Bidea hasi da Bueno, vamos a eskuak gora mesedez. Eskuak gora bestezkoa, Venga, Eskatzen duen ahotsa Zabegido bizimo Izateko leku lasota Bakaldadeari besarkatuta Zalaren lagun ordena Ilunean berreskuratuko dut gero aperako dudan argia Zuen! Nago nire aterpea Entzuten ditut hau bada Logera hontan Hango tiki ibadira Logera hontan Askoa gora!
Nos vemos aquí. Ezkenean hemen gaude. Oin dela 3 egun berriz ere bilera izan genuen eta egon ginen pentsatzen ez zerekin kontzertuarekin berriro, ez? Gipuzkoako herria baino gehiago itxita daude, jendea izan sarrera bueltatzen, eskarrak berriro erosi dituzuela hemengo bertako jendea, eta bertan oso handia da, horri, eta bertako jendearekin bakarrik hau bi pasetan betetzea, ez? Onartu behar dizuet, lehengo atzerapenean, udaletxeak edo antolatzaileek erabaki zuten nolabait hori herri itxita zegoen eta atzeratuko dugu eta hurrengoan esan genuen norbait konfinatuta zegoela, taldeko norbait ni nintzen, positibo manoen, etxean nengoen sukarrakin eta asko sobeto etorri ez izana, ez? Eskarrak eman nahi dut ere San Agustineko jendeari ez, aurten 10 urte betetzen dituela, uste dut, bertan egon behar ginen, baina gora dela eta hemen gaude, ez? Ea gustatzen zaitzuet prestatu dizugun bertsio berezia. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezin isko sentimendua, musikaren itzalean datzalekua. Herri arteko lotura eragin dezala, gure barneko grina konpondu ditzala, azaleko liskar eta lantza askoa.
musikaren doinua. Irabazi edo galdu, beti zurekin doa. Hande egin edo geratu, beti zure barnean. Pundoiuak zein ilusioa, egoizka musika. Berdin du erabakia, musikaren zentzua. Mundu berri bat dago zure aurrean, erabakian hitz asko aukera sorta, emozio sortzaile bat du alboan, musikaren doinua. Aurten ikusi dugu ez, bizitzako ezakit gauzarik garrantzitsuenak ezin direla erosi ez, eta batzutan aurrera egiteko behar dugun gauza bakarra eskua da, laztan bat da, begirada bat, hitz bat, edo gehien behar genuen momentuan telefono dei bat gurekin kafe bat hartzeko proposatuz ez. Hori guztia saiatu ginen islatzen hurrengo kantuan, eta kantuak kaleratu eta gero konturatu ginen, zuetako bakoitzarentzat esan nahi berri bat zuela bestiak, eta horrela egun batzutan ere zerki bilakatu zen gizarte oso bat inagarrera ginez ez. Eskatuko dizuet, zurekin batera kantua jotzen dugu bitartean, lehen aldiz entzuzen duten, egun horretan bururatu zitzaizkizuen pertsona horiek berriro ere ona ekartzea eta eskaintzea kantua, zurekin batera. Zure esoen etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Iguna baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat.
bakati zentzuko nituzke zure ahotik gure historioa. Unak dira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zabatuko ditugu besoa, besakatuz gure animatza, amestuko dugu gauean. Oraindik gelditzen zaiguna, egunako bera baitira zurekin batera. Zerat albiz ospatuko dugu duen zuor zaudean. Zunertu kontuke zure begiradetan ahortua. Zergatak izen sarko dizune besterik gabe, baina zaitu gara. Egunak begira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zabatuko ditugu besoak, besarkatuz gure gure betiko lekuetan. Zabatuko ditugu besoak, besarkatuz gure animatza, amestuko dugu gauean. Oraindik gelditzen zaiguna, egunako bera baitira zurekin batera. Zurekin batera. Beste batez bi gehiago duetu. Berriz ere eskarrik ez eguzeko bakoitzarentzat, eskerrak. Aurreko urtean gure historiko urterik zaien izan da, eta adibidean zuen aurpegirik onena ikusi dugu, Eta, bueno, salu zizkiguten zoriotasun
guztiak ikusi dugu nola kolokan jarri direnez, eta saiatu gara kontzertuan nolabait bizitzak guretzat benetazkoa dena eta garrantzitsua dena azpimarratzen. Eta gu irakurketa horretatik ere ateratzen dugu guretzat benetan garrantzitsua dena, zeu bezalako publikoak aurrean izatea, sarrera bukatzea bakarrik azkeini guztiak pixkat kolokan dago eta batzutan beldurra sentitu izan dugu, ez? Gure familiagatik, baina gu bi gauza egin gelditzen gara bakarrik. Bat, norbera salbatzeko modu bakarra guztiok salbatzea dela, eta guk ere argi daukagu ETS salbatzeko zuek behar zaituztegula. Mila esker eta izan bizitza aukera berdeak izan. Puntu bat
Eta, gomendio bat, guztia emateko prest egon behar gara. Egiten du jokoa edo ez? Hau gartzen nola ateratzen da. Oso, igual itxi berriak, itxi berriak, txatozkuak, itxi berriak eta txatozkuak. Pentsatu ez da zuen, ez dakit, azkritiko jai horietan zaudetela, guztoko ordu txikitan. Imaginataz zuen, jarren txosketan, edo agarna horretan zaudetela, momentu batean, ez? Eta, hasten gara guztien. Venga! Yes,